Yo pienso que mucha gente cambia a lo mejor el chip cuando tienes hijos. Porque sabes que ellos van a aprender y creo que no aprendan no les beneficia, entonces siempre entonces haces por acompañarle. No, yo no pienso que sea un idioma difícil ni imposible. Sí que es muy diferente a lo mejor para los que estamos acostumbrados a las lenguas que vienen del latín, es muy diferente. Pero bueno, yo creo que también es cogerle un poco la dinámica, porque claro, funcionan muy diferentes, son todo con declinaciones al final, muchas veces va mucha información en el verbo, nosotros no estamos acostumbrados a eso, pero bueno, yo creo que, y eso hace falta que te lo expliquen, por mucho que lo escuches, hace falta que vayas a clase y que te lo expliquen. Pero bueno, yo creo que se hace muy dinámico en clase y muy ameno y bueno, poco a poco vas cogiéndole el truquillo. Claro, ya llegar a un nivel alto, pues supongo que hace falta muchas horas y estudiar, claro, pero bueno, también en Vera estamos en un sitio, yo creo, muy favorable para, pues como comentábamos, que tenemos muy fácil hacer inversión, porque es que salir de clase y ya podemos practicar, igual en una tienda, en casa, que con los amigos, entonces, bueno, eso también hace que se avance más rápido. Chongui, luego las dobles T's, eso sí que es de aquí. Sí, la doble T, por ejemplo, a mí al principio había palabras que yo pensaba que no iba a saber pronunciar y poco a poco, no sé, la lengua también al final se acostumbra o no sé, pero sí, pochoca o cosas así, al principio me hacían mucha gracia. Además, aquí se utiliza mucho para cuando se habla con Xhotasuna, con cariño, entonces claro, pues yo decía, pues algún día tendré que aprender, no sé si mi lengua será capaz, y sí, claro, al final todo se aprende, pero sí que me hacía mucha gracia ese tipo de palabras. Bueno, a ver, sí que igual puedes hacerte una idea, pues eso, porque recibes en Zaragoza algo, te puede llegar pues como el equipo de fútbol o sí, o pues el chupinazo de San Fermín, pero vamos, no era consciente que se hablaba a este nivel o sobre todo en el norte de Navarra tampoco, no había estado nunca, entonces no conocía esta zona, ni la lengua, ni a un nivel, sino en la situación en la que estaba. Es que en Zaragoza la óptica es muy diferente, sí que a lo mejor, sí que, claro, yo por comparación, pues puedo decir, vale, sí, pues habrá a lo mejor 4 personas, una en cada punta, pero no, yo pienso que sí que hay algunas zonas que sí que hay bastante escalonización. Bueno, después de pasar el año pienso que hago una valoración muy positiva porque yo entré que mi situación era que escuchaba bastante euskera,
pero no tenía recursos de gramática ni vocabulario sí, porque igual es lo más fácil que se aprende, pero claro, al final si quieres dar un paso más te hace falta saber algo de gramática para poder empezar a construir cosas. Entonces veo que después de este curso ya soy incluso capaz de escribir pequeños textos, de leer cosas sencillas, entonces claro, para mí ha sido muy positivo. Sí, pues bueno, ahí atrás veréis que hay un marco. Eso se puede considerar un poco como mi primer contacto, mis primeros pasos con el euskera, que fue un regalo que le quise hacer a mi pareja al poco de conocernos. Y bueno, le hice un marco que le tallé unas figuras y demás, y luego le quise hacer una nota y la quería escribir en euskera, pero claro, yo vivía en Zaragoza y no tenía nada de nociones de euskera. Entonces, bueno, como estudiaba veterinaria y tenía muchos compañeros que eran euskaldunes, pues ahí estuve preguntando, claro, encima quería hacerle una nota un poco especial, pero claro, me la tenían que traducir, entonces fue muy gracioso y nada, luego se la regalé y claro, fue una sorpresa. Ahora igual sería capaz de escribirla yo o escribir algo simple, pero creo que podría hacerlo yo. Beste mundu bat, ez? Ez da, azken finean da, hurbil duzun mundu bat, baina ezagutzen ez duzun mundu bat. Hor dagoen mundu bat, zure auzoan, zure atarian, zure etxiondan dagoen mundu bat, baina askotan pareta bat dago eta ez duzu ezagutzen. Eta hori gainditu beharra dugu noski. Ez nintzen zuretan jaio. Ni Leioan sortu naiz, Leioa Bizkaiko herri bat, gaur egun nahiko herriko eskorra da, 30.000 biztanle izango ditu. Nire haurtzaroan, ez dakit, herri tikiago zen, elkar ezagutzen ginen, baina nian hasi naiz erdaldun munduan, ez, denak erdaldun ginen. Baina egia da, ama nik berez, ama euskalduna du, eta aita espainiarra, edo Zamurakoa. Eta bai egia tikitan, beti baserritara hurbil joaten ginela, asteburu ailegatzen zen, eta orduan bai genuela hurbilpen hori, ez, euskararekiko. Aman aldeko jarrebak euskaldunak, lehengusoko euskaldunak, eta gu berriz gu erdaldunak ginen, ez. Lagunak erdaldun munduan bizi ginen, kontzientziarik ere ez genuen, ez. Eta bai ni horitzen ez tikitan hori, joten ginen asteburutan, beti gainera zen ostiralean kotxe hartu, eta joten ginen fikara, Aman herrira, ez, baserrira. Eta nik ez da egit horrek eragina izan zuen ala, baina azken finan denbora luzean, bai, joten zara konstientzia arte, nik hemen bizi naiz, amak ez dite erakutsi, ez dit transmititu euskara, arazoak edo arrazoiak ezberdinak durazki, alde batik aita erdalduna, gero Leio ere herri erdalduna, komplejo pila bat zeurazki berak ere bai transmititu dizkiotenak edo bere euskara zela ona, zela polita, josia zela, eta gurekin beti erdaraz, ez? Eta ja 16 urterekin, 17 urterekin, erabaki nuen izena ematea eta zera AB, euskaltegian, hasi nintzen. Egunero, atzaldeko 8 abeko 10 arte, 2 ordu, asteletik ostirara arte, euskara ikastera. Ideia zen hori, nik behinpin nahi nun hori, erabilera eta ahozkoa behinpin menperatu, ez? Eta hortan buru belarri, beste lan batzuk ez dituen horren gogoko, idatzizkoak eta begirrazketak eta lako gauza, zenituen gogokoak, ez? Baina bai, eta horri ezker, abitu ginen eta hemen gaude. Amala urterekin ere nik OHO edo EGB deitzen zena bukatu nuen Leioan, eta institutua
ez zegoen lehioan, erandion zegoen. Arata joten nintzen ereduan ikasten, eta beti ikasketan onak edo emaitza onak ateratzen dituen, eta lako batean euskara arloan, euskaran gaizki edo justu zamar hasi nintzen. Aprobatu gainditu nuen, baina baita ere amorro eman ziten. Ni hemen bizi naiz, eta familia euskalduna, eta oain zailtasunak euskaran, nondik nora ez, eta hasi nintzen euskaltegian. Baina, ilusioekin eta gogoekin gainditzen duzu, eta izan duzen zorionez aldaketa on bat, hartu nuen bere garaian, eta hortik aurrera, gero ja lanean hasi naiz. Euskaltegian jarraitzen nuen, eta orduan baziren gaur ez dakite egiten dituzten familiak euskalduntzeko programa bat. Eta aukera horren bidez, etxe batera etortzen zinen, eta horko familiekin bizi. Eta herrien artean agertzen den Zubieta, ni bizi nintzen Lehioan, baina bizi nintzen Kandela Zubieta, izeneko karrikan. Orduan, Zubieta eta gainera horrekin batera ikusi nuen 12-13 plaza bazirela, eta animatu nintzen, eta joatekotan bin bakarriz naiz egonen, eta ni bezalako beste euskaldunarekin egon naiz herrian, ez? Eta horria, zoragarri, gozo gustora egon nintzen. Gaur egun nire den Andrea horre ezagutu nuen, elkar ezagutu ginen, eta nolabait bai hori igual hasi nintzela nire, igual unibertsitatean, baina ja euskal mundu hori haunditzen, adar gehiago izaten, unibertsitatean bakarren dituen gelako lagunak nolabait euskaraz aritzeko, nire beldur guztiekin, eta ja Zubietara etorri, eta ja beste ate batzuk, egia da, bidea ez da errisa, ez dakit, ailegatzen zara Zubieta bezalako herri batera, edo herri euskaldun batera, eta uste duzu kristona dakizuela, euskara pila bat, euskaltegian egatetzen ari naiz, eta kriston maila dokit, ez? Baina gero, karrikan zaude, eguneroko hortan bertako jendeekin euskaldun zarrekin, eta hasieran, nik euskaraz, eta igual, erdaraz egiten zidaten, ez? Erantzun erdaraz, eta hori bai, zen, pizko, mingarria ez dakit, baina, ostia, ni hona etorri euskaraz nahi dut, eta, ez? Baina, horreri edena poliki buelta ematen diozu, eta, azkenean, konfidantza ere hartu behar duzu, beldur horik gainditu behar duzu, beldurrak hor daude, beti beldur, eta gaizki esaten badut, zezango dute, baina, mugitzen ginen, euskaraz mugitzen ginen, euskaraz hitz egiten ginen, aukera horiek, eta horretu benak denak dira honak, azken finean bilatzen ari nintzena, euskaltegitik aparte nolabait lortzen ari nintzen, ez? Egon aldia zen, hilabete baterako, nire kasuan zen urria, eta azkenean 2 aste gehiago luzatu nituen, lehenbizik urte hartan horitzen ez, galdetu nien, aber gelditzen alginen, bai ez ziaten, eta egon beharren 4 aste, 6 aste eman nituen Zubitan. Eta bertzeak ere bai? Bertiak ere, denbora horretan ere bai, emaztea ezagutu nuen, eta aitzakia denbora egoteko. Ez gero hemen ere zonalde honetan, ez nuen ezagutzen, endaiar ere zartu ginen, eta nizer da, muga zeharkatu. Netako beste mundu bat izan duzen, ezagutzen ez nuena, ez? Ez dakite, eskolan ere jaston nuena zen, Euskara, Bizkaia, Gipuzkoa, Araban, hor zegoela. Nafarroa hor zegoela, nik ahituen hona zen, Naparrak ere aritzen ziren igual atletikeen, euskalduna ziren ez dakizer, baina kontzientzia hori nik Nafarroen euskaraz egiten zenik ere, ona llegatu arte. Hori nik ez nuen jaso ereduan adibidez, tontakeri hori. Eta gero, zenbat gauza, ez dituzu ikasi, ez dakit. Beste ate bat irekizena eta... Jende asko hitz egiten dute euskeraz, eta kalean. Adibidez nire alaba hemen soltatu euskerarekin, eta bere lagunarekin hitz egiten dute euskeraz dena. Eta, ni adibidez abesbatza jende asko hitz egiten dute euskeraz, eta,
azkenean da beharrezkoa. Ez dakit, por lo menos hori, saiatzen eta nahi dut jendea nirekin hitz egiten dute euskeraz. Orain dela urte batzuk, egia esateko behar dut euskera ikasten eta euskeraz mugitzen bizitza. Nahi dut hitz egiten euskeraz eta hori. Korreozen lan hasieran herri txikiak eta baserriaren euskeraz hitz egiten dute eta nik ez nekien. Orduan hori zen motivazio gehiago euskeraz ikastea, baina hitz egiteagatik. Ez da azterketa gainditu. Gainera, ez dakit, hemen bizi gara eta hemen lanean egiten dugu, orduan, normalean da saiatzena, almenos saiatu. Behar bada, ez dakit, behar bada pentsatzen dute, bera ez daki euskera, erderaz hitz egiten dute. Behar bada niretzat, para mi, va a estar bien. Baina, behar bada ni esan behar dut, ez hitz egin euskeraz. Uste dut integrazioa edo ez dakit hori, almenos hemengo jendea ikusten aldute zuk esfuerzoa egiten duzu. Eta nik uste dut da gauza ona. Harremanentzat. Nik etxean ez ginen euskeraz, ez genuen euskeraz hitz egiten. Eta kalean pixkat, garai hartan ez erabilie euskeraz hitz egitea. Eta eskolan ez egin genuen euskeraz hitz egitea. Bakarrik da asignatura bat. Orduan, oso zaila zen euskeraz hitz egitea. Gaur egun uste dut jende gazteek hitz egiten dute gehiago. Euskara ikastea garrantzitsua, hemen bizi direlako, eta gauza asko galdu dugu hizkuntza ez ezagutzeko. Orduan, euskaltegira joatera da harreman egiteko modu bat, eta ikasten, eta bizi hemengo ohiturak. Aurten ni oso lasaia pasatu dut. Baina pentsatzen ari naiz, behar bada datorren urtean
nivela azterketa aginduko naiz. Orduan, bueno, behar bada pila jarri beharko dut. Nik uste dut euskaltegian erramientak ematen dute. Eta gu ja dauden gure eskuan nola erabili eta nahi badugu gogorragoa edo ez. Nire gelan adibidez jende desberdina gaude. Orduan, bueno, gure eskuan dago hori. Gero etxean eta kalean, nik uste dut eta lana dana dela. Telebista ikustea, erratia entzun, ez dakit, gauza horik, eta gero irakurtzen, liburuak irakurtzen, eta. Pixkat tristea da. Egia esateko, zuk ez dakizu euskeraz, ia ezer gertatzen. Eta hori da errealitatea. Baina da oso pobrea, ez dakit. Esfuerzo txikiarekin, handia, egin behar dugu. Decir que no vale para nada, yo creo que aquí es como mirar para otro lado, ¿no? Yo pienso que, no sé, es que es una lengua viva, es una lengua que la tienes en casi todos los ámbitos, entonces no aprender un poco, no creo que nos beneficie a los que venimos de fuera. Nahi baduzu euskara ikasi, euskara ikasteko aukerak gaur egun badira inoiz baino gehiago. Diru laguntzak egoten dira, euskaltegiak hor daude, gure eskualdean bizi ezkero inguruekin harremantzeko aukera zoragarria eta bikaina dugu, baina gakoan nik uste askotan da beldur hori, dugun beldur hori gaizki izango ote dudan edo, eta ez, azken finean erabili ezkero euskara ikasten da beste hizkuntza bat ikasten alden bezala. Eta garrantzian kontua, garrantzian behar dugu, gure hizkuntza da, gu jaso dugu, gu zaindu behar dugu, guk erabili behar dugu, eta hurrengo hori ere transmititu beharko diogu noski. Ez que pena handia da. Hizkuntza da jendeko identitatea eta desberdinak izateko, no? Eta hori da enriquecedor, ez dakit, no sé. Bai, herri txikiak behar dute bere, ezin dute usten absorber, no se pueden dejar absorber. Noiz bai lortuko du nik ere euskaraz bizitzen, lortuko te dut. Lortuko te dut familia bat euskalduna izaten, lortuko te dut lagunekin harremanak euskaraz izatera. Prozesu horretan dagoen jende guztiari animatu egiten segitzeko, poliki, aukerak badira non nahi, ez bakarrik euskaltegian, inguruan, tabernan, eskolan, ez dakit, seme-alabekin, probesteko aukera guzti horiek, prozesu luze izaten aldela, nio merezi duela. Euskarak gure bizipoza da, gure hizkuntza da. Orduan, bidean ez gelditzeko, segi, aurrera, eta poliki, gero eta hobekio, eta lortuko dutela. Ez dakit, azken fen euskarak, niri hori bandit, bizitzak, lana, hasiera hortan, aipatzen genuen lan hori egia, baina lortu dut dana,
ez du preziorik niretako. Azken finean, ikusten duzu ailegatzen ari zarela eta lortzen ari zarela, 16 urtekin pentsa ezina zena niretzat, ez? Nola, lortuko ote dut, eta bueno, gaur egun zorionez, aukera izan dut bizitzeko nik gustoko nun herri euskaldun batean, ez? Eta hori euskarak eman dit. Bai, bueno, hemen dago eta gogoa daukat ikasten, oraindik. Bueno, da bizitza. Urte batzu gora, beste urte bera, da montaña rusa. Sí, mi intención es que sí. Sí, claro, luego a veces puede ser difícil compaginar con el trabajo, o con la familia y demás, pero sí, claro, mi intención sería seguir. Luego también, si no, está la posibilidad de la inscripción online, entonces bueno, habría que ver un poco, pero sí, no me gustaría dejarlo porque pienso que en este año de Euskaltegi he avanzado casi tanto como los años que llevaba viniendo a Vera, entonces bueno, sí que me gustaría seguir, claro. Orduan horrari denari, animatzea binta berriz, eta segitzea, beti egoten dira gora berak, alako momentu batzuetan oso esplendido gaude, eta bezaten du kristona kontrolatzen dugula eta dakigula, eta gero baten egoten dira alako, ostras, ez dut duzen teintzen, edo ez daki zer, edo nazkatu nago, edo nahiz ailegatzen, baina segitzea ez ustea. Ezagutzen dut jendea ikasten ari dena, baina baita ere ikasten utzi diona. Daki zenbat denbora, zenbat urte, zenbat denbora inbertitu hor, eta halako baten utzi, aspertu, edo aitzakia bata edo bestea, eta pena da, hizkuntza bat erabiltzen ez badugu, galdu egiten da pila bat, konfidantza galtzen dugu, eta gero eta gutxi, eta azkenean galtzen da. Ez da hain zaila. Da eman lehen pauso. Ez dakit nola esan. Nik uste dut da pixkat beldurra. Beldurra gatik. Sí, y luego, esa es mi sensación, pero luego también ha habido gente de fuera, euskaldun, que me ha dicho, ojo, se nota que has estado yendo a clase, ¿eh? Entonces, bueno, claro, eso te hace todavía animarte más. Así que, bueno, igual no es tan difícil como dicen, pues, no sé, todo es posible.